bertan. Larun bat atzaldia da, artian, Bai. Bazer? Kibota? Ba, lan batian bertan. Nik uste dut. Nik adibidez Joseba eta nahi laguntza etorriko dia eta egin. Eta nik uste preste ongo liakela. Larun bat goizian. Osaka, lau mate behar dine, atzalden zehor eta jokatu nahi zen duke. Sedea gero esan ginen, sedea galdiotan, no? Lau mate komoni, amabitako. Amabitako presiotu. Presiotu, ez pare. Ez da ikuski zen zain gora. Guardiko amabita. Trekolo. Zazpi kilometro. Korrika, ezagutzake... Anilua. Saiatuko gara. Bale, gero... Nortu zuten ematen? Ez dio, neurtu. Ez dio, ematek. Ni gola begira batian. Joan gero... neurrik eta zeurtasunek eta oidea hoi... Oikuk egingo enikek, baina hor falta da nabrek, joko materiala hor ez deken barila sartzek izango, ez deken nahi domen barila sartzek. Hoi... Txabekin itzen dut. Bestela zen berko luke, bestela egurra ginen berko luke, zer... Baina, egurra egin itzen zartu edo. Sortzeko barinak, sortzeko barinak. Alai proben zulo bizkatei. Talada da sortzeko barinak. Amaititzen dugu. Bai, horren permisoan ditan, no? Eta bai, gio, tapateko jeula eta... Bale, ez. Bestela... Bai, ezin izan, baina ez zigen ez, gio txogon uste beg eta... Ez espaldi nada, beti espeantza izatek. Arratxaldeko skitan izan horitzak, Ez bestik ez da, esku eman daratzen. Zea... Bai. Guapo ataldia. Oso. Ordu labustu kaskarri. Batista hori denek zatezin. Argi esoitu gala sartzezune, muturro horrekin, plaza goteko. Nola kafe bizkatartia, peio... Ozer, Bestela jaurri gara. Ja, unestoneko maika etorrita egin, zera, kalkazte egin. Aizkolaria, korrikalaria, kirolaria, nola definitzeko, hola, burua? Nik saltzero. Saltzero bai, hoi aurrenakoa. Bai, herrikiro zalea. Korrikare ibilik, mendiko... Ni beti izaten, ni konsideratzen da, mendiko izan. Faiaeko konzeptu, Mendiko. Ni mendiko konsideratzen, kaleko ez, bate. Asa biztitia, ez? Bueno, mendiko ez. Mendiko. Beti mendikekin lotua. Ardik gustatzen eske mendia, beti hauntza mendia, beti mendi hartzai jendeekin da mendin, basun ere lanien nahikua, urte bat zemain bat urte ez da. Beti mendi alde. Eta gaur egun ere, baso zaina nauke. Beti kontaktua mendikekin. Naturaki beti. Mendikekin. Leku txitan da gutxi orduan. Ez. Leku txik. Hortik ateatzen nian jokutan. Eta bigarrengo apostu hau zen izan zen? Labor esateatek gora? Gero hemen ere bai, hemen Santa Barbaran ere bai, hemen jokatu izan dut, hau hemen haitu da honekin. Bi koteka, hau. Horretu da noi guileak haitu da, beste biin kontra. Eta gero besti hola zeri josamaren genuna, eriniotzen, korrika eta izkora. Ondala zortzi behatzi urte, behatzi amarri urte. Zetekin? Larra, Jon, Larrañaga. Ingotara? Oiartzuara. Eta orduan ez, aizkoran da korrika? Bai. Osa, ja, zuretzako ez da berrila orduan?
Gauza Ez, beti hola saltzan beti bai. Baina gero aizkoran da korrika itzia ez dela gauza berri jasultzat horren? Ez, berri ez. Ezenak ere horta dedikatu izan du, beti hola pixemati, honen kontra, eta hola, hor non pixet. Ensaiatu eta segi. Hola. Zene kasuan bai, horreko bideak izan dira beti aizkoran. Handengo bi herriko gazten kontrakoa. Santa Cruzietan, daula, egoengoan, ez dakit, saltu bada ez? Kistona. Baina eta aizkoran bagarrik handa, derrepente korrika eta... Bai, nik hola hartu da, desafio bat, bezala, ni nire buruakin ere, desafio bat. Baina, batzutan pentsatzet, ez dakitela nun sartu nahi zen. Zuri ez hautzi zuenek, zuri ez hautzi zuen norbaitek ere esan dit. Baina, gerra emateko intentzio guztikin dator. Bihardik, Bai. Ez dela apustuk zaila. Hain naiz prestatzen da, haindik denboa pixka bat gehatzea. Bai. Entzate, tortzen den ikuslei, pixkat espetakuloa edo... Kirol espetakuloa entzate eta lehia eta pixkat ikustiare hori zuentzako ere importante izango, ez? Bai, da. Nahi arrok hola pixkat zehatzen nauen adek, egile esan ni herrikiro zale porrokatu izan duen bezalako postu zali, ere. Nahi emate dira, honek jendia pixkat bizitu ikeala, ez? Hola, basarri bildu jendea, pixkat herrikiro lai emate zailiola beste ikuspegi, eta hori beharrezko da. Ez dela... Lehendik gure gaztarotik honea asko jatxide. Oain, sortzen nien berrik eta mantentzen da. Epen emango liege, hola, galtzea. Oain, egiten dira txapelketak eta lehiaketak eta urrezko aizkora eta zera eta bez eta horrek pixkate mantentzen, hori izker pixka mantentzen da aizkora, baina zesatezu igual, zuzet gehiago bihar dela, pixkat gizua edo... Gizua sortzeko edo... Hola, amateur mailean edo, no esan, hola, afizionatu mailean ere. Zuma esatezu, kale mailako pike horiek. Osea, eliteko izan gabe ere, zuek ala konsideratzen zaten, Honi behintzatu dira. amateurrak edo... Hoxe, amateurrak ditu. Ni behin hola pustu bat hola buru belarri prepatu. Bizio saiatu eta kitxo, eta gero, aldana ematea. Dan guztien ematea. Ondo ateatzen dania, ondo, gaizki ateatzen dania, gaizki, denetatik. Ez dakit, ere inozu Hernani aldeko jendia eta Andoingo jendia ekarriko ze honea, pentsatzet ez? Ezagunak, lagunak, ez dakit nola ikusten zuen, guandik goiza da, baina... Ez dakit, hasi, ja... Pentsatze bai. Hauza batzen hasiko zen, poliki eta... Jendia inteatzen da galdezkata. Hombre, gure nire nahi handitako abintzatu izan gu, jende pixkat entortzea eta... Gaina behar dugu. Jende gabe, tristi izan. Bai. Nik ezagunak eta lagunak ziur etorriko dira. Eta ondoainen bat ja zuzea idala... Itzeiten da, zuzentzuten da. Bai, eta nik uste... Baina, aiurrin da kronikan da pixket ateatzen da nien jendia hortik hasiko da. Hortik hasiko da, ja. Bai. Ez teguna esan da, ze baldintzetan, azkenean ze proba dazkazu? Bai eskoren da korrika, labur esan da, nola dezue? Lau 45 ontzako, laro itamarro. Bueltan, zenba dia gutxi gora era. Metro eta bost. Metro eta bost, habi da. Uste nun 50 piko zala. Metro eta bost, berroita bost ontzakua. Metro eta 25 kanardikoa, berroita 14. Ontzaku, oitura beti ontzak. Oan ibar gehiago ebitzek, kanardiko beti baina, lehen asko ontzak izan dizien, 36 ontzaku. Txadia lauta bi.